ba, sorpresa poli bat, jendeakin eta ba, ingurua bera, paisaia eta nahasketa hori, kultura, paisaia, mendia, eta bai, asko gustatu jaten nahasketa izan da. Euskal Herritik bakarrik irten nintzen, inungo lan plan zehatz barik, bakarrik neukan joan etorriko hegaldi bilete hori, eta bai, gero behinan ninguela, ba, motxilakin, autostopa, jendeakin eta be, kurtzatze zara, eta bueno, ba, zu bezala da bien jendean inguruan lan arrimora, eta bai, baina lan ba, egun batzu bakarri, beste bidaiari batzuki. Bidaian nabilela eta ba, hartzen dut lan nota batzuk, eta ba, gerora bai, bidaia bera gordetzeko edo, eta ba, itzuli nintzenean lehiaketan barri banaukan, beste urte batzutan bai irakurri izan dutelako, eta abar, eta aurten ba, denpora eta gogua ez nebilenez, ba, zena, bueno, saiatu. Lagun bati hil zitzaion izeba Kretan, justo pandemia aurretik, eta bidaiaren xedea izan zen ba, bere izebaren arrastoa aurkitzea. Bera bizi izan zen etxe aurkitu, bera egon zen jendearekin eta baita ere hilobia. Eta horrek eraman gintuen Kretara.